Samuelentzat etapa hirugarren urtez jarraian. Hemen da Samuel Sánchez. Etapa eta maillota. Oso ondo Jon Izagirre bera jotzen gainera. Etapa garaipena, Jon Izagirre etapa irabazi de Jon Andreok. Gorka Izagirre, behi guztiak berari iso, bere aurrean Jon Anaia. Azkenean harrapatu eta sprint estuan Gorka Izagirrek irabaztea lortu du. Mikel Landa bigarren. Ia Ruben. Isaitxez. Ruben bigarren. Samuel bigarren. Samuel. Eta aurtengo honetan Gorka Izagirre